you follow me through there? There may not be voices sent from a throne to carry you home. There's gonna be roses and your picture in a frame. The women will be crying and the men, they will whisper your name. Aitor, zemuz? Ondo. Pixkat urduri? Bueno, pixka bat. 2013ko abuztuaren 9an hasi izan dena? Bai, nire lehenoko neska hoiakin oporretan egon nintzen, iritsi nintzen zarautzea, lanean jo nintzen, gau hortan, bueno, aspaldien nula nire izeba ikusten, eta behai bisitan jo nintzen, eta, bueno, erakutsi zien udarako gau hortan Tunezen edo nunbaiten ikusi zuen esperimentu farolio moduko bat, esatia gau, sana bola handi bat gatzakin da alkolakin, eta, bueno, zu aitezuna. Gaua aurre hasi joan bitartian, ja etzuna inbeste bero ematen horrek, eta berpiztia erabaki genuen, da izekoan iparez pare ginala, izekok botasunen, herri nintzen, zu hartu nun, dana zu bola bat izan nintzen, begiak irikin nitunen, dana zua ikusi nun, da arnaz hartu nun, da nabaritu nola barroa jute zitzen berua bezala, da dana bota nun, korrikatean itan, lurrea botan itan, da izeko dauzaban arten, itzaltzia lortu zuen. Zenuen kontzientzia galdu? Enun galdu eta... Eta, bueno, medikoak esate horri esker igual horreatik nahola, hemen. Lehenengo 5 minututan enun minik sentitzen, lehenengo 5-10 minututan, eta hortik aurrea hasizian ambulantziak etortzen, zuhiltzaileak, ertzainak, jende pila izan etortzen, ematezun jende asko zeon. Eta bai 10 minututatik aurrea ja min asko sentitzen nula. Gaina, urrengo gunen lanea jumer nun da. Nik esaten nien, venga, que el bihar lanea jumer dut. Eta, imaginatu ze kontziente nintzen, nekan ideikan, zer nekan, benetan. Baina etzen horrela izan? Etzan horrela izan. Izan zan 40 minutu da gero, morfina sartu ziren, da ja, bueno, ez dakit, konortia galtzen hasi nintzen, o ja morfinan efektuagatik ja deskantxatzen bezala hasi nintzen. Hilabete terdi eman zenuen koman? Koma induzido esateana. Hilabete terdi, ez natu nintzen arte, enekin nuneon, erizaine esaten nion, nera mai abixatu, ez dakila hemen nahola, zure ama egunero etortza Aitor ba. Baina, zetorriko egunero, ni hemen nahota da ez dut ikusten. Banekin errein itzala, baina pentsatzen duen ja sendatuta neola. Da, goraten naiz behin goiz baten kura inbertziela, da, goraten naiz nola hankeko bendak kentzez izkien, eta ikusi nunean, benetan nekana esan nun, ostia bainiok sendatuta. Eta orduan izan zan, guain ja izan zan, pum, ja, ubikatu initzen hor. Zenba denbora egin zenuen azkenean ospitalean? Ospitalen guztira initun 3 hilabete. Ospitalean bidea luzea izan zen, eta gainera medikuek ez zuten itxaropen handirik? Ez, hasieran ez. Zer esaten zuten? Claro, ospitalea eraman zienen, nire amai da, izebai da, esan zioen, zure semia hilingoa. Azkenean euneko gorputzaren, euneko 80 azalera erretzezu, eta gero irakurtzezunean hortik, euneko 10 baino gehiago erretzezunean, ja larria dala, eta euneko 40 baino gehiago erretzezunean, oso esperantza gutxi daudela bizirik ateatzeko, dakizuzu, euneko 80 errezula, pentsa, no? Uno pa uno, Venga, quítate hacia. Naiz, nire historia eta zen naiz emozionatzen, baina laguna eta zitzaitetenean batzutan bai. Laguna kontatuta, ni erre, eta hurrengo gunean, nire amak elkartu zituen nire lagunak lokalian, danak gehiatu omentzian, ja izan zen zaplastekua, eta hori ja hasieratik area nahi zuen jun, baina, bueno, karo, hasieran estadoa nire estado kritikoa zen. Gurutzetara ailatu ginenean, lehenengo gauza izan zen Aitorren amarekin elkartu, ara iritsi eta aurrenengo gauza oso garbi utzi ziguna izan zen, ikusiko genuen oso gogorra zela, bai?
eta bueno, Aitor hasteko lo egongo zala, eta guk ikusiko genuen bere gorputzeko parte bakarra hori begiak izango zela. Gorputzeko gainontzeko parte guztia bendekin estalita zeukan. Ila estali, oinetakoak estali bata handi bat jantzi, eta binaka sartzen ginen. Bai. Txoke handia izan zen sartu eta hori aurkitu genuela. Goitik bera estalitako gorputz bat. Hospitalen neolaia goizero sendaketak daitez izkien, arratzalen bisitak tokatzezian, egunero lagunak etortzezian, egunero, ez zuen faiatzen. Ez zuen faiatzen inoiz. Ta badakit, Madriden egongo banitan, jendia gertuko zala. Momentu hortan, jaso genuen mezua izan zen oso garrantzitsua zela, guk gure abiskat mantentzea konpostura eta saiatzea ez erakusten inolako emozio negatiborik, momentu hortan berari kezka hori transmititzeak bere prozesurako kalte handia eragin zezakelako. Hainbeste eskertzeko dakat, jende guzti horrei, behaiek ez dakie, baino niretzako bitxita zan, Xabier. Niretzako zan, eguneko momentu ikonena. Tortzezian, parre batzu botatze genitun, da zan como, bueno, ya está. Txatorria lagunak, hemen gaude, da. Markatu, Lasai. Eta hori, Zeri buruz hitz egiten zenuten? Behaien eguneko bizitzataz, asteburu nintzuena, ingo genitun planak, eske, ematezun eneola hor. Momentu horietan zan, ematezulako, eske eneon, hospitalen. Trakeotomia zeukan, bai, lepoti zeukan arna sartzeko gailua, eta orduan bera etzen hitz egiteko gai. Orduan, momentu hortan, batez ere guk iten genuen esan, guk gauza kontatu, bai. Lapurretan sartu ziren gure etxera, Bilbon aurrenengo astegietan, orduan, holako pixka bat guk kontatzen genizkion gure eguneroko bizitzako gauzak, eta berak ere, tarteka, Espainiak mugituz saiatzen zen guri gauza batzuk esaten, eta gure, hori, elkar ulertzeko saiakera horretan, elkarrizketa txiki batzuk ere ukitzen genituen. Ez zien behiten inoiz. Nik batzutan pentsaten igual behitu ingodie, o zango, tal. Ez que inoiz. Orduan normaltasun horrek bai ematezila lasaitasun puntu hori aldizute zan. Aitor ikusten segitzen zuten. Bai. Eta izan zen momentu bat, non ispiluaren aurrean jarri zinen Ez. erredurak ikusteko? Ez, nik, zupentza Xabier nik ezin nula, 20 kilo galdu nitun. Eta nineon unidade grandes quemado zen, nik ezin nun oitik muitu. Ispilu horrean jarri arte tardatu nun plantara jeitxizien arte. Eta nolakoa izan zen momentu gura? Junitan takatakakin, alun modun, etien markak atentzioa deitu. Gehiago deitu zin atentzioak ze argala neon. Eske gatu nitan beso gabe, lepo gabe, hankak finfinak, enitan lamentaten nekanataz. Ez da, zan nere buruak gehiago zeon, rekuperatu inberdet, ezkenian zan, Aitor, hau inberdezu, alik eta ondoen gehatzeko da, ez bazu guain iten, ezen noizu ingozu. Bi urtez eraltzen nun nere neurrira intzuen traje bat, gorputz osoan eraltzen nun, nitun galtzak, gero peto bat moduko atzetik lotezala hola kortxetiakin, eta hemen lepuan beste bat bezala erabiltzen nun. Horrekitezun asan presioa, azala ondo estiratuta izateko, da ez uskurtzeko. Zer suposatzen zuen zuretzat traje horrekin kalera irtetzeak? Egia traje horrek udaran asko agobiatzezun, baino bai segurtasun puntu hori emateizula, zen erasala infina zan edo zerrek zauri bat itezila. Urte gogorrak izan zidan beretzat, pixkanaka berreskuratzeko urteak izan zidan, batetik berriz ere oinez behar bezala ibiltzeko gaitasuna hasteko, azaldeko rehabilitazioak, egunero egiten zizkioten kurak, eta horrez gain nolabait baita ere, etzen gai esan urte batutan zehar, aurretik zeukan bere bizitza mantentzeko, bera adibidez, eskubaloian asko jokatzen zuen eskubaloian, eta bere azala hain aula izan da, etzan posible beretzat eskubaloian jokatzea, kontaktu horrengatik.
Bueno, ondo junde, no? Txukun argi jondek. Bai. Zinek esango zian, Azkenean gertatutakoa eta dana gero hemen hola jolasten hautia. Ba bai, bueno, hemen gitxaudek, no? Ez errestek aldatu. Zin kejatu nirentzat. Bai, lehenengo aldiz anjun gintuan, hilabete batzu da gero oroketa futbol partidioa gotatzea. Bai, igual garrai hortan segitzen nian ritmoa, baina... Paketillo. Baina beste gauza batu, bai. Hori, sanuan lehenengo partidua. Bai, ez da? Gogoratzen hauk danak pixkat kontu zibiltze sinatela nerekin. Bai, kontaktua da pixkat zaldakin eta ez zauritzeko eta... Bai. Hospitalan zeundenean ez, Aitor, ez zenuen orbainetan pentsatzen. Baina gerora, izan zen momentu bat erreparatu zeniena eta esan zenuna hau betirako egongo da nirekin. Bai, azkenen... Zeske betirako dia. Eta... Nere ustez iteak asun honena azkarra sumitzia da. Ta ez dakit kontzienteki azkarra sumitu nun. Asko lagundu irai seguru, behintzat nere aurpegia mantentzetela. Ta aurpegia neria dala, bueno, azkenean jendeak ikustean lehenengo gauza aurpegia da, ezta? Nik ja nere parte dan zerbait da, osea, Aitor segura olakoa da. Eta oindikan askotan tokatzea altzaik jende azalpenak eman berri izatea, markakin eta la begirada raruak edo... Bueno, zarautzen bakik ezet. Bai, hemen azkenean jende gehienak elkar ezagutzea. Ja, dan mundu guztiak ezagutzeziak. Baina zarauztik kanpo da batzutan bai. Azkenean viajatzea unian eta ordun nabarit eskiat begira batzuk, baina ba. Gehien bat eskolan da, hola umiakin da, baina bueno, osea, mazke esplikazio batek, behai esplikatzea, osea, esatia, baitu hau gertauzitean da horregatik askat marka hauek da, listo. Gela batea sartzen aizenean, o ume berriak ezagutza ditutenian eskolan, ba, nik gela batea sartzen naiz, eta zatet, bueno, ni Aitor naiz, 26 urte aska, da jo, egongo zate pentsatzen ba, zer daka mutil honek hemen lepuan, edo hemen besotan da, eta esan ite, behitu, ba, 18 urte nitunen erreinitzan, oso geizki pasanun, baina, bueno, suertez guain hemen nauzuekin, eta hori gertatu zitan, eta galderak baldin bazkazue, galdetu bildurri gabe, nik eratzun goizuet eta orduan izatea, gela guztiak esku altzatzeunian, eta behar ere kontatzei zuenean ni behin erreinitzan, vitroceramikakin, ez dakize, tal, eta horrik uste umiak zenpatia puntu dakaen. Zure gorputzari begiratu, dituzun markei erreparatu, eta atzean zuk zer ikuste duzu. Marka horien atzean zer dago? Marka horien atzean dago, 7 urteko lan bat, guen arte indakoa, da ez danak eatu, nire burua zaintzia, eta ez danak eatuko, bizitza osoan zaindu berkoet. Guain ez baetiten, noiz ingoet, momentu hori pasazan, badakit lan asko inula, ja naiz hain kontziente zen bat lan inun, badakit asko izan tala. Baina guain lan horren emaitzak ikusitea, eta nire bizitza oso normala da. Estetikoki izan ezik, markak dazkatela beste dana normala da. Ez dite zertan mugatzen, orduan, ez dakat kejaik. Hospitaleko oean zeundenean berreskuratu nahi zenuen bizitza berreskuratu duzu? Bai. Azkar nahi nun bueltatu, ja. Nik nire bizitza nahi nun. Asko gustatzen zitean nire bizitza. Eta momentu hortan pentsatzen lapurtu intziela. Gerora hartu naiz ez dala hola, nire bizitza berreskuratu indetela, baino bai ontzala pausa hori ontzan. Eten une hori, momentu ziurra etzan momentu bat, baino guain ja ikustezu berreskuratu etela nire bizitza dana berreskuratuet. Baino bai, egia momentu hortan nire bizitza lapurtu intzien. Eta parentesi horren seinaleak betirako zurekin daude. Bai. Ta guain eukiten nahi gan elkarrizketakien, pixat, gogoratu iten naiz momentu horietaz. Jendia ezagutzetenian da behaiekin hitzeitenian, asko dara jo, hainbeste gauza askat kontatzeko, halko nun zurekin hainbeste demora egon izketan, gaur zurekin dakat aukera hori.
Da barruan dazkaten gauza asko kontatzen nahi naiz, da zurekin hitz egiten nahi naizen bitartean gauza askotaz gogoratzen nahi naiz. Bernu nolako momentu bat. You knew the hand of the devil, and you kept us away